Oso giro onean ospatu genuen aurten Arriarango bazkaria. Baina beti zabizala nerekin bihotxea, zinbere eta maitea, lorarik lora dago, egan batetik bestera, non geldituko da, aiantzen ibanengo. Sukaldari apartak, Gaztetxoa zare ala, eta oraindikan ez da. janari ezin hobea, Badakiko lan ez dala, atzaki hori badala. eta gainera, taldeko bi mendizaleei ondo merezitako omenaldia eskaini genien. Zorionak Miguel eta Patxi. Banekin zein demodua zurekin,